Hamarnaka ume daude maitasun, babes eta goxotasun premian familia baten zain. Zuk badakizu hori zer den gertutik bizi izan duzuelako etxean. 2 urte pasatxotan mutil koxkor bat ibili da jolasean zuen etxean, zoriontsu. Urgentziazko harrera familia izan zarete mutil koxkor horrentzat. Jakin badakit Jon duela ez asko agurtu zenutela beste familia batera joan delako. Eta hortik kantatzea eskatu nahiko nizuke Jon, zer nolako esperientzia izan den harrera familia gisa mutil koxkor horrekin bizitakoa. Horrotxek ekarri dun motxilak mugitu gaitu askogu, baina izatez munduan bada 11 motxila modu. Bere motxilan sartu genuen, guk bai sapaita bai zoru, ta maitasunez eta jakintzaz betetzen 11 ordu. Ta argi dago motxila hori berekin eramango du, baina ez diogu guk ari eman, elkarri eman diogu. Baina ez diogu guk ari eman, elkarri eman diogu. Argi da etzela bera gure, odol berberakin jaio, baina aldegin zuen, etorri baino alaio. 2 urte hauek pasatu eta joan da lasai arraio, naiz motiboak ulertzen igual, ez den ibiliko jaio. Hitz bakan batzuk ikasi zitun, ta haien artean aio, eta batzutan maite denari joaten utzi behar zaio. Eta batzutan maite denari joaten utzi behar zaio. Ondar ale bat soilik altxatu genuen guk ondarretik, eta dezente ikasi dugu
horretatik. Batzutan zerbait ona atera, liteke mundu txarretik, norberak bere etxean ez badu, galde dezala zergatik. Gaur arratsean ere 100 aurrek, horrela dela badakit, besarkada bat faltako dute, lotara joan aurretik. Besarkada bat beharko dute, lotara joan aurretik.